Mugikortasuna aldaketa garai batean dago murgilduta mundu osoan. Gaur egun, gasolina eta diesela ez dira etorkizunaren bidea. Hiri askotan, zigortzen ari dira errekuntzako motorren erabilera. Hala, automobilgintzako marka handiek jauzi bat egin dute ibilgailuen fabrikazioaren eraginkortasunean. Motor hibridoak edo erabat elektrikoak dira oraingo eta etorkizuneko bidea. Gure lurraldearen etorkizunean pentsatuta, Gipuzkoako Foru Aldundiak Mugil antolatu du. Elektromugikortasunerako eta energia metatzeko gunea. Etorkizuna eraikiz, estrategiaren esparruan mugikortasun elektrikoa sustatuko du. Enpresen arteko sare herri bat sortuko du, gaur egungo eraldatuta eta talentu eta inbertsioak erakarriko ditu superlaborategi honek. Mugilen espazio fisikoa prestatuta egongo da, energia biltegiratzeaz, jakintza sortzeko eta ikertzeko. Enpresei aukera emango die entseguak egin eta produktuak edo zerbitzuak testatu, ziurtatu eta homologatzeko, eta ikerketa eta garapeneko gaitasunak indartzen lagunduko die. Azken batean, Mugil, Gipuzkoako elektromugikortasun zentroa katalizatzaile bat izango da. Espezializazioa, bikaintasuna eta lankidetza bultzatuko ditu, estrategia partekatu bat landuko du erreferentziazko enpresekin, ikerketa eta jakintza entitateekin eta lurraldeko erakunde publikoekin. Lurralde txiki bat gara, baina ekimen handikoa. Osagai guztiak ditugu ez bakarrik proiektu hau bultzatzeko, baizik urrats bat harago joateko eta 2025erako mugikortasun elektrikoaren arloan nazioarteko erreferente bilakatzeko. Mugil, ardatz estrategiko bat da Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzeko. Ezinbesteko pieza bat hazkunde ekonomikoa bultzatzeko, enplegua sortzeko eta Gipuzkoarren ongizatea eta bizi kalitatea hobetzeko. Mugil, Gipuzkoako elektromugikortasun zentroa.